Arisa, Arisa, Oka, Arima, Aterpe, Biltoki, Elisa, Esparol, Pinocchio, Oia, Pepe, Arne, Osokoa, Bolilla, El Caserio, Enrica, Verónica, Ipar, Marisay, Jesús, Ospa, Picasso, Isarra, Sarplas, Arrano, Copilaster, Rodere, Aizu, Camilo, Arrateli, Beresi, Bertone, Guinea, Osasu, Samai, Sigurtia, Choki, Turit, Algar, Luka, Onena, Ecovide, Lori Roger, Refar, Cho, Jubilaria, Arronater, Mogoraria, Pilata, Enrico Musikaria, La hainbat entzuneko indoren delagututik gora ene Liberto Euskal Herrian euskaraz, buruzko dago Astra, Sare, Triteke, Rudelari, Zinekluba, Irakarreak, Izarreak, Milakarrika, Lagun, Ezagun, Jone Libre. Arratsaldeon danori. Egia esan, eskendun emogen egon gura gaur. Jone kalean lasai dabilen seinale izango litzakelako. Baina hemen gagoz, Joneri geure aterkipea eskaintzen, gure babesa eskaintzen. Aterkia, aterki laranja. Horixe da proposatu daben irudia, eta gu ados gagoz irudi horregaz. Bakotxak geure aterkia daukagu. Denda, taberna, talde, inguru izen ezberdinek hartzen dauz bakotxarengan. Jonek kartzelaratu gure dabe, zoritxarrez. Baina jakintagiala, batzuk bastartu gure badabe be, gure dentetako ateak zabali dauzkazala, tabernetako alegez. Gure partiduetan gugaz jolastera etortea gustatuko litzaigula. Gure udaletan hartuko dugula, gure lantokietan presente dagoala. Beragaz kafe bat hartzeko pres gagozala. Gure kontzertuetarako gonbidapena zalantzari bari daukala. Mendi urte eratara gugaz etortea gura dugula. Gure lokalean itxaroten gagozala. Gure elkarteak pozik hartuko dagoela. Parrandarako lagun faltarik ez daukala. Herria beragaz amazten jarraitu gura dugula. Geure aterkia beraz, zabali daukazuz Jone. Gure ateak legez. Geure aterkipea zeurea dalako. Gurea dalako. Danona dalako. Gure aterkipeak babesa emoten dau. Baina ez da babeslekua, askatasun gunea da. Bertan, libre sentiaraziko zaitzugu Jone. Geugandik hasita, dano gonbidatzen zaitzuegu zuen aterkiak zabaldu eta herri librea edatzeko. Danon aterkiak zabaltzen badoguz, danontzako izango dalako herri librea. Jonentzat, zuentzat eta guretzat. Aipatzen gabizen izen danen izenean egiten dugu berba. Baina baita be, egunez egun handitzen doan elkartasun amaigabean izenean be. Gure babesak Jone libre biziraiten lagundu dagiala. Animo Jone!